Pixua zeri eman ta zeri ebaki, ezin dugunez horren erraz erabaki. Bertso batzuk jartzera noa zalantzati, azken aldiko nire burua uste bati. Esan gabe gehiago ez dut aguantatzen, mundua ari dira suntsitzen, zanpatzen, borrokak gutxi esten patrikak anpatzen, eta gu bitartean bertsoa kantatzen. Ez diot gu garenik horren errudunak, baina pixua hartu izan dit garunak, pentsatzean izanik honen jakitunak, ba alduen zentzurik egiten dugunak. Demagun larun bata bertso bazkaria, aipatu ditut Gaza ta Groenlandia, baina ez dakit gure bertso emaria, den guk uste besteko ekarpen handia. Ez dadila bederen hau gaizki ulertu, diot nahiko bagenu mundurik edertu, ezin dugula egin basoa desertu, bertso bat bota eta gero desagertu. Nahi badugu bertsoak eragin dezala, ze guztiok horixe nahi dugu ezala, hau entenditu behar da naita ez ala, borroka egiteko modu bat bezala. Bai igual bertxotan ikaragarrizko, txorakeria jarri dut superlodisko, lasai egon pentsatu baduzu ze Kristo, igual nire movida bat da eta listo. Lasai egon pentsatu baduzu ze Kristo, igual nire movida bat da eta listo.